Euskaltarik ez! Euskal Herriak! Murrizketarik ez! Euskal Herriak! Murrizketarik ez! Euskal Herriak! Murrizketarik ez! Gaurkoan zerbitzu publikoetako militantzia mobilizatzen ari gara toki ezberdin. Mobilizatzen ari gara, irakaskuntza sektorean aritzen direna mobilizatzen ari dira ikastetxe ezberdinetan, gaurkoan BERT ministroa eta hezkuntza sailburuen artean bilkura bat daukatelako eta bilkura horretan jorratuko dute nola aplikatzen den hezkuntza erreforma eta guk horren aurrean gure ezinegona azaldu nahi dugu eta bestetik ere zerbitzu publikoetako gainerako militanteak mobilizatzen ari gara lau herrialdetan gobernu delegazioen aurrean. Mobilizatzen ari gara gobernu delegazioen aurrean Espainiar Estatuari mezu argia eta gainera bakarra helarazi nahi diogulako. Gutxi diezagutela erabakitzen, gutxi diezagutela guri erabakitzen zein diren gure zerbitzu publikoak eta gutxi diezagutela guri erabakitzen zein diren gure lan baldintzak. Hau da, aitortu dezatela burujabetza eskubidea. Burujabetza eskubidearen atzean oso gauza garrantzitsuak izkutatzen direlako, ez da termino abstrakto bat. Burujabetza eskubidearen atzean izkutatzen da ia aukerarik daukagun bai ala ez, extra zein den eta extra kobratzeko aukera dugun erabakitzeko, izkutatzen da baita ia aukera daukagun erabakitzeko ze osasun zerbitzuak ditugun, erabakitzeko ia justizia sisteman kopagorik dugun bai ala ez dugula nahi, horrelako gauzak izkutatzen dira burujabetza eskubidearen atzean eta hori da aldarrikatzen duguna eta hori da hori besterik ez Espainiar gobernuari exigitzen dioguna. Bestetik ere, hemengo instituzioen jarrera salatu nahi dugu, bereziki Nafar gobernuarena eta Baskongadetako gobernuarena, ez direlako ematen ari zerbitzu publikoen aldeko defentsa eta ez dira egiten ari beraiek ere konpartitzen dutelako sektore publikoa desmantelatu behar dela. Zentzu horretan baitza lotzen dugu Gipuzkoako Foru Aldundiak estraren inguruan hartutako erabakia. Ez bakarrik defentsa egiten dutelako baizik eta defentsa hori plantatzen dutelako termino politikoetan. Burujabetza beharrezkoa dugulako termino politikoetan. Eta gure ustez hori da jorratu beharreko bidea eta zentzu horretan txalotzen dutelako.